Beti ibiltzen eiz hemen astero tradizioaren inguruan. Baina gaurkoan gure tradizioa modernidadez jantziko dugu. Gure trikitixa zaharra hartu eta jantzi berria jarriko diogu. Zertan, baitu bihurtuko dugu trikitixa elektronikoan. Bai, trikitixa elektronikoa ere sortu da, digitalare sortu da. Heldu garela trikitilariok horretara ere. Eta gure laguna gaurko gonbidatua Xabi Malbadi da. Berak trikitixa bat hartu, ordenagailu teklatu bat hartu eta triklatua sortu zuen. Zer dan triklatua? Orain ikusiko dugu. Bai Xabi Malbadi eta bai bere anaia Ander Malbadi ere etorri zaizkigulako eta bia joko dute trikitixa. Batek trikitixa ohikoa, tradizionala, eta besteak triklatua. Eta zuok ikusi zelako desberdintasunak dituzten. Beraz, aurrera Malbadi anaiak. Kaixo Xabi, arratsaldeon bihoi, ze moduz? Bueno, a ver, baina zer da hori, azaldu pixka, zer da hori? Hoxe zorrek esan dezuna, triklatu izena jarri genion, da zuk esan dezuna, trikitixa elektronikoa. Trikitixa elektronikoa, eta hori nolatan sortzen da? Bueno, a ber, motivazio izan zen, nire alaba jaio zanen, ja duela urte, etxen ensaiatzeko, azken emaizua, alaba edadioetan zenbat loit jeuen, eta moduan nahi nun, aurikularrakin zehatzekoa, ez? Aurikularrakin joal izateko. Inorrez molestatzeko. Hoi da, batez, alaba loiteko, ensaiatzeko, zera, beharren nukelako. Ideale negatiba neuken, baina orduan jarri nituen pilak eta orduan hasi nintzen niten, eta bueno, arten neonetzako bakarrik entzan, baina geoztiken inguruko ganimatu ninen jo, hau produktu bat atea harraukezu, hoi patentatu, hoi saltzu ezkeo jende interesatuko litzaiokela, eta hoxe lehen urtezkeo ja salgai dao. Eta gaur egun saltze dituzu eta hemen hainbat modelo ditu gainera. Bai, hoxe da. Bueno, gaur egun soinutxiki.eu zelbideen daukeu online denda bat, eta gero, denda fisikoik ez daukeu, baina bitzordukin bai dauke gure bulegotan ordu emateko aukera, eta zeinek probatu, eta kompromisoi gabe, nahi balin bago aukeratu ez. Kolorea, neurria, modeloa, denetan daukazu? Hoi da, azken modelo basikoa 510 eurotan astea, olako txuri bat diltzekena, eta Windows ordenadore batea konektatu leikena, baina hortiken ja silekezu hau bezala MIDI eta inalambrikoa daukenea, egurrezkoa, aukera zabala dauke. Beraz, bezeroak egoitzen du bere gustuetara, o bere beharretara? Hoi da, hemen ikusten bezala beste batzu, igual fila bat gehiago dauka, botoi gehiokin, beste leku batzuta jotzean estilok joal izateko, eta alako aukera. Anaia, ona, daukazu, Jaiua, daukazu, artista, daukazu, Anaia. Bueno, zer behoko dugu, zer? Zer joko dugu, ia zelan sonatzen duen horrek, Hoxe, Fazioaren martxea? Venga, hoxe joko dugu. Bai. Venga, hazi.
Artista itzela. Eskerrik asko. Triklatua, bueno. Bai. Ze inventuak, Juancho, artista hundiak, Euskal Herrian, eta instrumentu berriak sortzen, gainera. Bai, dudik gabe. Etxe ondon gainea. Bai. Ni horta, ja galo, jo eta gauzak egin eta bai, ja holako MIDI historiks diseinatu, sortu, beste mundu bada. Baina zerotik gainera, zerotik sortu du produktu barri bat. Eta elektronika sartu, eta bai, komplikatu. Eta